Hau duzu Johar, lehenbiziko puntua. Mutilentzat arrotza izan da negarra. Ala ere bai galtzen dutela iparra. Neskak negar eginik, baina ez da bakarra. Negarraren ondoren datorri rifarra. Bueno. Ta bigarrena, ze mundua beratxa sentimenduena. Eta adieraztea ordea problema. Nik betitik izan dut sentimendu sena, ta bihotzez mintzatzen ni neu naiz onena. Ta Johar, hauxe duzu, nahi duzun doinu eta neurrian bi bertso osatzeko gaia. Diru kopuru handi bat jaso duzu erentzian. Jakin badakizu, diru hori ez dela modu garbian lortutakoa. Diru kopuru handi bat jaso duzu erentzian. Jakin badakizu, diru hori ez dela modu garbian lortutakoa. Atatxi hil egin eta ilusiorik ez da pizten. Ta zer egiten zun hori, benetan da astakirten. Hiltzailea omen zela, ta zaila denez jakiten. Hemen nago erreala naiz, ta ezin dut hortik irten. Jasotzen zuen soldata, eta hori ezin eten. Eta hemen dirua dut, ta sentitzen derrepenten. Ala ere honek ez nau, neri aberatxe egiten. Ala ere honek ez nau, neri aberatxe egiten.
frankotiradorea zen, ta horrek ematen dit mina. Hiltzailea izate hutsa, neretzat bada ezina, ta bai diruz aberatsa, aberatsena jakina, baina hemendik kentzeko hau egin nahi du